zen nigutenean kutxa bat edo kaja bat egiteko esan zen dutenean, ez? Zertarako zen ikusi genunean eta etu ginen hitzeiten, desaten genuen, bueno, nik osaba izeba batzuk dauzkat artisauak direnak, egurrarekin lan egiten dute, eta printzipioz hainbat eta hainbat kutxa zahar berritzen nibili dira urtetan zehar. Kutxa, baserritako kutxak. Kutxa hori nolabait Euskal Herriko ondarearen parte bat da. Orduan esaten genuen, eta zerratik ez dugu orduan diseinatuko kutxa bat, baina eskalan txikiagoa, baina eraikuntza berdinarekin edo gutxi gora bera errespetatuta, bere garaian kutxak egiten zituzten modu berean. Gaztainondoa esaten dugunean ez da bakarrikan denda batea junda gaztainondo egur zati bat hartu, baizik eta han badago Kristoan bilduma egur zatiena. Eta egur zati horiek datoz benetako kutxa zatietatik edo puskatuta gauden beste hainbat baserritako altzairutatik Gaztainondo hartzen dugunean eta egurra hartzen dugunean, badakigu ez dela egur berria. Seguruna, egur hau egon da benetako kutxa baten zati baten. Eta igual ditu 200 urte. Egia da hasieran parea frentea egiten hasi ginenean ez zela lehenengo ideia izan, ez? Logoa hain hola izatea. Eta jarri genizkion beste ikur batzuk frentean eta horrela, baina iruditzen zitzaigun ez zuela nahiko protagonismo hartzen noeneko esan duen bezala, eta orduan azkenean erabaki genuen bakarrikan iparragoaren logoa jartzea. Azkenean proiektu honetan edo egitasun honetan parte hartzen dugunok euskararen gaia jorratzen, edo euskara eta Euskal Herria zer den, euskara duen herria dela, eta iruditzen zaigu kultura horrekin bat dijoala guztiz, holako kutxa bat egitea, zergatik ondare hau ere galtzen ari da, hau da, artisau lan hauek jada ia Euskal Herrian oso zaila da topatzea norbait lan hauek egiten dituena. Adibidez, Osaba izeba hauek, apakintza baserria bera da, kriston zarra den baserri bat, beraien lantokia ere da, ikeragarria da, museo bat. Egiragarriko ditugu, bi laburu bat banatara, eta beste taila erdian. Eta berez, konstrukzioa, panel bakarrarena, hori da, bere garaian ere, seguratik eta goierri aldetikan eta torria izan diren kutxa horietan oinarrituta. Adibidez, baita ere, tapan egin dugun inskripzioa, aintzinako euskal hizkiekin eginda dago. Osea, tipografia, euskal tipografia da. Eta badago tipografia pila bat, bilatu dezakezu liburu ezberdinetan, eta hau berez da tipografia mota euskal herriko tipografia bete. Eta hortan ere saiatu. Iparralden nahiko ikusten. Bai, baina adibidez hegoaldean ez hainbeste. Asko poztu gaitula holako lan bat eskatu izanak, eta oso gustora egin dugula, eta guk ere ikasi dugula kutxa bat nola egiten zen bere garaian, hau egiten ere bere garaiko eraikuntza bera mantendu dugulako eta ikusi dugulako nola egiten den, eta proiektua ere asko gustatu zaigulako, eta honekin kutxarekin joango garelako baita ere. Eta nahiko genuke kutxarekin batera joan, kutxak ezagutuko dituen pertsona guztiek ezagutzera. Eta nolabait bagoaz. Ostadarra izango izena lainoa, izango izena izarra.